Geure erronkan handiena da domekako ospakizunak eguneratzea. Jenteak esaten duzkuna gure homilia ja pizka bat atzeratuta dagoz. Eta ikusten dugu guri igual tokatuko jaku, beste askoen laguntzakaz gaurkotu homiliak eta momentu bakoitzan gertakizun bakoitzean homilia finkatu bat egoteko eta gure erlaritateakaz lotute. Beharko dugune ingelesez esaten da moduan feedback. Haiek behar da bezan gauzak esan eta guk ahal dugun arte bete aldo ez dugunean bilatuko dugu bestara batean egiteko eta beste laguntza bat bilatzeko. Momentu honetan guk behar duguna da beste ikuspuntua jakitea. Gero, haien beharrak ikusita gero, erantzunak emon.